Pepe Jantzin bigarren saioa hasteko, bere fandango zoragarri horietako batekin emango diogu hasiera. Zozua izenekoa. Pepe Jantziren jaiotzaren 100. urteurrena zelatan 2017an Lesakako musikako bandak omenaldi bat egitea pentsatu zuen. Pentsatu zuen, erronkaren bat izan zen, itzin gero horri buruz. Eta omenaldi hortarako prestatu zuen liburu bat. Baina ez nola nahiko liburue. Hemen dauket, ja. Pepito Jantzi, beti bizi, hartzen du. Eta bertan, Pepito Jantzin partitura pilo bat. Ez dituz hortek ikusiko ez, baina pilo bat esan nahi dut, ia 500. Bat ematekin do majo lana hau egiteko. Eta ez bakarrik liburua, baita pendrive bate, soinukin dana grabauta. Iñaki Diegez artista handi batek, hoi ezin daik egozinekin. Berak grabauta eta, gozada hutsa da, hori entzutea. Gustatuko zitzaiak, egunen baten aberra aukera daukeun Iñaki Diegez honek hartzeko zati, bea baita fandango egile, baina ze fandango, kontzertuko fandangok die. Aukera daukeun hori eitiko. Eta lehen esan dizuet, hori erronka modura edo izan zala, eta sobrare 2016ko abenduko bazkarin baten edo, Xabi Zabala soinujole eta kompositorea, erronka bezala edo botazion Lesakako banda musikako zuzendaria den Mikel Iriarteri, eta batek erronka bota eta bestek hartu. Eta hola suertau zen, Euskaldunok gauza gehienak egiten ditugun bezala, erronka bidez. Eta Lesakako bandak bere 163 urteko bizitza oson, ez du olako erronka importanteik euki seguro, eta olako proiektu garrantzitsuik nekez. Horixe da lan bikain honen emaitza. Eta bertan bukaeran Lesakako musika bandak eskerrak ematen die Iñaki Diegez, Antxon Gisasolari eta Xabi Zabalari. Nik beste biri ezer kendu gabe, baina Iñaki Diegezek hemen egin duen lana, ikaragarri da. Hoi danak ikasi eta grabatu, ia 500 pieza da. Ikaragarri da. Liburuan ia 200 partitura daude, eskuz eginak, Pepito Jantzik berak eginak, eta pendrive baten Iñaki Diegezek hor dagoen guztia grabatuta. Pepitoren 100. urte horren hori ospatzeko,
lan horik egitez aparte jaialdi handi bat antolatu zuen. Andoni Egainak gidoia eginda, eta bertan izan ziren Golden Apple Quartet, kantatzen buen menu garai hartako Los Sheik famatu egin zuena, eta beste gauz batzuk noski. Iñaki Diegez bera, Lesakako soinujoleak, dantzariak, eta oso jaialdi politi izango zen seguro. Gogoratzen zeate aurreko saion, Pepito Jantzi aztertu gendun, baina gehien bat Los Sheiekin ez da. Ja ibilbide hura amaituta gero, herrira etorri zen, eta itzuli ondoren Donostian, Beran eta Lesakan eskusoinua erakusten nahi zen. Lehen esan daiten bezala, 500 pieza baino gehiago egin zituen eskusoinuako eta trikitisantzako. Trikitisantzako ere asko egin zuen. Eta batipat Laja eta Landakan dantzako. Eta horiek, Laja eta Landakandak disko bat atera zuen bere omenez, Pepito Jantzin omenez. Esango nuke ez daola trikitisa txapelketaik Pepe Jantziren fandangoren bat edo ez dagonik. Beti ateratzen die Pepe Jantzina, zoragarri die eta lan handikoak. Esan behar da baita bera ez dala oso rekonozitua izan indon lan guztiakatik. Baina bere lana bai. Eta inkongruente xamarra ematen baldin badu ere, hala da. Bere lana eozin lekutan, eozin garaitan entzuten da, baina jende askok edo oso gutxik dakie zeinena dan. Pepe Jantzi bera ez da oso rekonozitua izan. Berak indako guztiakatik, baina askoz gehiago ezautzen da Los Sheiko partaide izan zalako. Mikel Iriarte beak, Lesakako musikabandako zuzendari, begiraz esaten duen, azkeneko horrin, gezurra dirudi, Lesakar eta musikari izanik, horrelako herritar baten obra eta bizitza ez ezagutu izana, baina zoritxarrez horrela gertatu da. Pentsa, herrikoa, musikaria, eta Pepito Jantzi bai, baina besterik gabe ez da. Eta bere xago jartzen du. Egun, erran dezakegu, Lesakako bandakide guztiok proiektu honi esker, gure herritar Pepito Jantzi, nor zen eta bere musika noraino iritsi zen jakin dugula. Osea, pensa, herrian ere, hainbesteainoko ez ezagutzea baldin bazeon, horregatik esaten dut, bere lana nahiko isilen pasadala, baina lan ikaragarria egin du gizon honek. Konposatzaile ikaragarria izan zen Pepito Jantzi. Batipat fandangok eta harin-harinak egiten. Nik kontatu egin ditut, liburu hortan daren fandango, zeatik obra asko dare, kalejirak eta balsak eta gauza asko, baina fandango bakarrik 188 daude hor. Eta 112 harin-harin. Eta esan liteke txurro bezala ingo zitula, baina bakoitza oso landutako fandango die, ez die oso harin indako, Horregatik esaten dut lan ikaragarria intzola gizon honek. Aurreko saioan joginuzten bi fandango, erbia eta okila. Eta gaur jodegu asterakoan zozua. Eta oain bukatzeko joko dugu sugegorri. Ez da kasualidade izango ez da, sugegorri, okile, zozoa, erbie, naturarekin jogiko zon gizon honek, gertutasun handi xamar bat. Irakorriko dizut lerrotxo batzuk bere Iloba Nelik idatzitakoak liburu hortan. Pepitok natura maite zuen eta bere zakur ruski eta argirekin mendian barna ibiltzera joaten zen maiz. Gibelurdinak aurkitzen bazituen, egun borobila zela erraten zuen. Han inspirazioa aurkitzen zuen naunitzetan. Bere konposizioen artean txorien izenak dauzkaten pila bat daude. Batzuetan, beraien txioak islatu nahian, adibidez, zozoa, lehen jotakoa. Bertzeetan, zarata ezaugarriak, okila, aurreko saioan jotakon, ikusten da, izenburutatik bakarriken nabaritzen da. Eta oain bukatzeko, fandango, eder eta dotore horietako bat, sugegorri izenekoa.
Bueno, hori izan guztie. Bisaio hauetan pixkat ezautuko gendulakon Pepito Jantzi hor txutziko dugu. Eta badakizu lagun, ondo badatorkizu, urrun arte, eta ondo izan bitarte.